Urteko azken zenbakiak, ohi bezala, urteko kulturgintzak emandakoari begiratzen dio. Lehenik bi artikulu nagusi datoz, batetik Irati Jimenez idazleak, euskarazko literatura eta euskal sistema literarioa aztertzen ditu. Eta bestetik, Beñat Goitia Benitz musikariak, euskal musikagintzak, euskal kulturgintzarekin dituen loturak eta egungo egoera aztertzen ditu. Bi artikulu horiekin batera, beste 16 artikulu datoz. 8 artikulu idatzi eta 8 grafiko. Idazleen artean, Irati Elorrieta, Galder Unzalu, Amets Aranguren, Andoni Imaz, Irati Majuelo, Mikel Aillon, Iraitz Mateo eta Garazi Ansa. Esparruz esparru edo disiplinaz disiplina egin dituzte azterketak. Eta 8 ilustratzaile. Marine Arbeo, Eider Eibar, Adur, Aspi, Joseba Larratxe, Esprai, Dani Fano eta Maite Caballero. Zenbakiak 2023ko liburugintzari buruzko azterketa ere badakar. Eta Jakin filosofatzen atalean, Itziar Ugarte, Oskar Alegriari galdezka. Eta azalean, Irantzu Pastorren argazkia, kulturaren balio eraldatzaileaz.